Sartruraranen gaude, Sartruraranen kondartzan, hiru arrazoien gatik. Lehenengoa da, gure aitaren itsasontzia mendi pasatzen zala, portura sartzeko. Bigarrena da, hemen Sartruraranen, dakizuen moduan, egun zela emakumeen kartzela bat, da emakume eta emakume hiltzen dela. Eta bueno, liburuak baduen ez erikusirik oroimenarekin eta historiarekin, ba, hori. Eta hirugarrena da, ba, Itzola Aramaio adiskidearen errotsak ere hemen txegota zirela, ez. Novela berria dakar Kirmen Uribek udazken negu honetan. Muxe du izenburu eta azalean, bigarren mundu gerran erresistentziarekin bateginik jardun zuen Robert Muxeren historia jasotzen du. Alabaina, mamian, bizitzaz, heriotzaz, munduaz eta oroar, eta batik bat, adiskidantzaz ari zaigu idazle ondarrutarra. Robert Muxek Euskal Herriko aur bat hartu zuen, Karmentxu, etxean hartu zuten, eta euskal idazle batek hartu du bere liburuan, bere literaturan, eta bere bihotzean, bere bizitzan, Robert Muxek. Orduan, berak ikusten zuen zikloa itxi egin dela. Euskal idazle batek kontatu behar zuela bere historia. Gerrako aurren gaia eta nire inguruan ibilizan da beti, eta ama kontatzen zian txikitan zer gertatu zen, eta ezagutu nuen Carmen Muxe, Julio Flor kazetariari esker, eta zalantza guztiei joan egin ziren, ez? Oso argi ikusi nuen, hau da kontatu behar dudana. Bilbao, New York, Bilbaoren ondoren, hau da. Pentsa, ze gogon eukan kontatzeko historia hau, ba, bi hilabetetan, ja idatzita zagoela. Eta ondotik egin dudana da, berri dazketan segi, ez da, jarraitu. Harrera aldetik, bueno, Bilbao, New Yorkek oso harrera ona izan zuen, irakurren aldetik, ez? Sarien aldetik, itzulpenen aldetik. Ez zintzaio gehiago eskatu liburu horri. Gero badakit, bueno, jende bat itzitzaiola gustatu. Eta egon ziren erreakzio pixkat, nik uste dut, tokizkan pokoak ere. Inolako presari gabe idazten dut, ni nire bidea egiten ari naiz. Eta gainera, konfiantza handia daukat bide hortan. Orduan, zarat, inguruko zaratak, bai, ukitzen da, baina ez gehiegi, ez gehiegi. Egin ditut agerpenak ere, ez da, egunkari batzuetan, bisible egin nahian euskal literatura. Nik kontuatu naiz, atzealdea, babesi gabutzi dudala, ez da. Nire betiko jendea, beti babestu izan nahuena, ba, pixka nahaztuta ikusi dut. Eta nik hori enuke nahi. Ni oso oso sakonetik naiz euskalduna, batez ere euskalduna naiz, eta hori zaindu nahi dut. Nire hizkuntza, nire kultura, nire jatorria, euskal literatura barruan. Eta sentitu izan naiz pixkat, bota izan aukela bezala. Paradisutik bota izan banin dute bezala. Orduan, novela honek bi gauzaiek sendatzen lagundu izan dit, eta ulertzen.